Esklusiboki aniztasun funtzionala duten pertsonentzat kirola da. Botxia gaur hemen Bergarako pilotalekuan iparraldeko ligaren bigarren fasea jokatzen ari dira sei jokalari. Gu hemen izan gara eta kirol honen nondik norakoak ezagutu ditugu. Asier Santiago, Kirol Egokituko Euskal Federaziotik, konta eguzu gaur hemen Bergaran zer ari zareten jokatzen? Gaur Botxiako Liga Norteko bigarren jardunaldia dugu. Ligak 70 jokalari inguru ditu, lau kategoriatan banatuta. Alde bat daukagu BC bat, BC2, BC3 eta BC4. Orduan gaurkoan BC2 daukagu, jokalariak nahiko autonomak dira, garun paralisia dutenak, baina hori, ez dute auxiliarri behar, ez dute laguntzari behar. Ordea, BC batekoek behar dute laguntzaile bat, eta BC3koek bai. BC3koek dira garun paralisi larriena dutenak, bota behar dute kanaleta batekin, eta hori daukate laguntzaile bat, bizkarra ematen zelaira, eta keinuekin esan behar die non jarri kanaleta. Eta gero beraia botatzen dute buruarekin. Eta gero BC laukoek dira desgaitasun fisikoa dutenak, eta beraia botatzen dute pilota bakarrik laguntzari behar. Omar Betolaza, entrenatzailea zara eta baita arbitro izateko bidean, epaile izateko bidean. Konta iguzu pixka bat, zertan datza kirol honek, Botxeak? Kirola hau da mugikortasun murriztua daukaten pertsonentzat eta lau kategoria edo 5 daude, batzu dira garun paralisia daukatenak eta besteak ezgaitasun fisikoa daukatenak. Eta kirola da petanka modukoa. Petanka modukoa da eta zer egiten dute jokalariek, zein da helburua? Helburua badaude 6 pilota gorri eta 6 urdin, ez? Eta orduan badago pelota zuri bat eta helburua da pelota zurira hurbiltzea. Orduan oso kirol estrategikoa da eta segun zure aurkariak egiten duen jokaldia, pentsatu behar duzu defenditu alduzun edo bere pilotak hurbildu edo kanpora bota, horrelako estrategia landu behar da. Ze helburua beti da pelota txuritik alik eta gertuen geratzea, ezta? Hori da. Eta gero segun adibidez pilota bakar bat hurbildu baduzu zurira eta hurrengoa da zure kontrakoarena, puntu bat sartzen duzu. Baina 3 pilota daukazu zuritik hurbil eta arerena laugarrena, 3 puntu izango dira. Orduan garrantzitsua da pilota bat baino gehiago hurbiltzea. Abileziaz aparte estrategia jokoa bada, baina teknika behar da joko honetan, ezta? Oso garrantzitsua da teknika, ikastea besoa nola mugitu, gainera jokalari bakoitza bere albitasun ezberdinak ditu, orduan batzuk bakarrik mugitu aldute eskua goitik bera, beste batzuk ez dute sorbalda mugitzen, orduan bakoitza ikasi behar du bere abiltasunaren arabera nola aprobetxatu teknika lantzeko. Esan dugu entrenatzaile ere zarela, nola hasten da jokalari bat Botxean jokatzen, nola hasten zarete ikasten? Gure kasuan lehenengo hasi ginen kirola ondo pasatzeko erabiltzen genuen eta gero ikasi genuen estrategia gehiago lantzen, batez ere txapelketetan hasi ginenean ikusten jokalari batzuk oso trebeak zirela eta benetan irabazi zituztela txapelketak eta orduan hasi ginen gehiago ikasten, ez? Horregatik hasi naiz epaile moduan hori ikasten, hori da. Asko entrenatzen duzue, zenbatetan batzen zarete, nola egiten duzue? Guk egiten dugu astean 2, baina orain daude 2 kirolari Espainiar selekzioan pausuak ematen, orduan esan digute
denbora gehiago pasatu behar dugula entrenatzen. Orduan horretan gaude, karo, kirolariak dituzte 17-18 urte, oraindik daude ikasten, eta beste kirolak egiten, orduan ez daukate nahi zuten denbora guztia entrenatzeko, baina horretan gaude. Mikel Erdozain, Leioakoa zara, 17 urte dituzu, eta Azteen klubeko jokalaria zara. Mikel, konta iguzu, zela hasi zinen botxea jolasten? Hasi nintzen, 2 urte edo 3, eta Azteen botxeara etorri zen, eta esan digute jolastera gustatzen zait, eta kanpeonato askotara naiz, eta Orduan, hasi zinen orain dela ja pare bat urte, gustatu zitzaizun, eta hemen zaude, joan zara ja txapelketa pila batetara. Asko entrenatu beharko duzu hainbeste txapelketetara joateko, ez da, Mikel? Bai. Kirol guztietan, asko entrenatu behar da, eta hori, botxea ere bai entrenatu behar da. Non batze zarete eta astean zenbatetan entrenatzen duzue? Larun batero, ondu bat eta erdi entrenatzen du. Gaur hemen Bergaran jokatu dituzu ja, izan duzu toma de kontaktoero, eta zen moduz joan da? Ondo, lehenengo partida, nengoen oso urduri zeren eta lehenengo partida zen ligako eta ni berrian da, orduan, baina lehenengo partida irabatzi egin dut, así que ondo, momentuz ondo. Momentuz ondo, esan diguzu, berria zarela, baina izan zara dagoeneko hainbat kontzentraziotan, Bartzelonan izan zineten orain gutxi, ez da? Bai. Konta diguzu, Mikel, zelago joan zen Bartzelonako esperientzia hura? Oso ondo egon nintzen, oso pozik, eta esan diguna, ni ezin nuen zinestu. Eta Barcelona ikasi dut asko, zeren hor teknikak eta jokatzen duzu, eta espero dut jarraitzea selekzioarekin eta jokatzen botxeara.